Martxoak 3ko sarraskian izandako erantzukizuna aitortu dezan eskatu dio EH Bilduk Espainiako gobernuari. Gorka Elejabarrieta koalizio subiranistako senatariak galdera erregistratu du Madrilgo Kamera Altuan, Espainiako gobernuak ofizialki estatuaren rola edo erantzukizuna zein izan zen jakinaraziko ote duen argitzeko asmoz. Zentzu honetan, hitzetik ekintzetara pasatzeko garaia dela baieztatu du EH Bilduk. Osakidetzako lepeko filtrazioengatik ikertutako bikideen aurkako epaiketa orala abiatuko dutela jakinarazi du astearte honetan Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak. Ustezko delitua 2016-2017ko osasun sistema publikoko lan eskaintzarako azterketetan jazo zen eta hasieran 19 pertsona auziperatu zituzten gertakarien harira. Hala ere, 2025ko irailean Arabako probintzia auzitegiak 17 kideren aurkako auzia artxibatzea erabaki zuen. Eskola publikoetako jangeletako langileei greba deialdia luzatu diete ELA eta LABek. Otsailaren 24, 25 eta 26ko aurreikusi dituzte lanuzteak sindikatuek sektoreko hitzarmen kolektibo berria adostu dadin defendatzeko. Langileen soldata KPIa baina gehiago igotzea, lankargak hobetzea eta kontratazioak berrikustea aldarrikatuko dute. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 10ko albistegira. Udaltzaingoak atxilotutako eta ikertutako pertsonen jatorria ezagutaraziko du hemendik aurrera Donostiako udalak. Eusko Jaurlaritzak abiatutako bideari jarraituko dio hala Gipuzkoako hiriburuak gardentasun ariketa gisa haien esanetan. Bilboko eta Gasteizko udalek aldiz ez dute halako daturik argitaratuko. Astelehen honetan, Donostiako udalak hemendik aurrera udaltzaingoak atxilotutako pertsonen jatorria argitaratu dezan adostu du. Baina PSE, EH Bildu eta Elkarrekin erabakiaren aurka agertu dira. Pasaden urteko urrian Lakuako segurtasun saila ertzaintzaren prentsa oharretan horrelako informazioa ematen hasi zen, eta honen aurrean Arartekoak ikerketa ireki zuen. Orain, Donostiako udala erabaki honi batu zaio. Jon Insausti alkatearen arabera, datuen gardentasuna beti izan da positiboa politikagintzan eta herrigintzan. Datuak halaxe diote, ertzaintzak eta udaltzaingoak bat egiten duten udalerrietan segurtasun datuak hobetu egiten dira. Eta hori gertatu zaigu Donostian. Gainera uste dut gardentasuna beti izan dela positiboa politikagintzan eta herrigintzan. Eta orain beste pauso bat eman dugu datuen kudeaketa eta gardentasunarekin. Hala ere, Donostiako alderdi batzuk ez dute Insaustiren iritzia babestu. Elkarrekinek erabakiaren aurrean gaitzespen irmoa adierazi du. Esanez, Donostia xenofobia eta estigmatismo diskurtsekin lerrokatzen den Euskal Herriko hiriburu bakarra bihurtzen duela. Aldi berean nabarmendu dute erabakia hartu duten eguna tristea izan dela Donostiakoentzat. Honen harira, PSEek azaldu du atxilotuen jatorriaren datua emateak ez duela estigmei aurre egiten laguntzen, aurreiritziak indartzen dituela eta kausa konplexuak sinplifikatzen dituela. EH Bilduk iritzi hau babestu du adieraziz Insaustiren erabakia justifikatzen duen arrazoi polizialik ez dagoela eta ez duela delituen tasa murriztuko ez da gizarteak segurtasunari eta migrazioari buruz duen pertzeptzioa hobetuko ere. Bitartean, Mikel Mantzizidor Arartekoa Lakuako segurtasun sailaren buruarekin hitz egitea dauka pendiente, gaia eztabaidatu eta hartuko duen jarrera plazaratzeko. Agerraldia egin du gaurkoan Iruñean Jala Nafarroak 2025ko ekintzen balorazioa egin eta datorren udaberrirako ekimenak ezagutarazteko asmoz. Jala Nafarroak otsailaren 21erako manifestazioa deitu du Iruñean. Herriak jasaten duen genozidoren aurrean ez dutela Palestina ahazten adierazi dute, eta hori geldiarazteko gizarteak kalera ateratzen, ekintzak antolatzen eta lan instituzionala egiten jarraitzen dutela. Agerraldian pasaden urtean egindako ekimenak azpimarratu dituzte, manifestazio, hitzaldi, kongresu zein lan instituzionala besteak beste. Aldi berean salatu dute abenduan Nafarroako parlamentuko urrezko domina eskaini zietela. Beraiek onartu ez zutenez, gobernuak aintzatespena M. Torres Industrial Designs enpresari eman zion. Israelek erabiltzen duen F-35 gerra hegazkina fabrikatzen duen enpresari.
Mayeb Dibsi abokatu palestinarak ere hartu du hitza agerraldian, gaur egun bizi duten egoerari buruz berri emanez. Horrez gain, udaberria Palestinaren alde lelopean egingo dituzten hainbat elkarretaratzeren datak eman dituzte. Amaitzeko, otsaileko manifestaziorako deialdia luzatu die Nafarroako herritarrei, genozidioa eta genozidioaren konplizeak gaitzesteko kalera ateratzeko. Sindikatuek hainbat ekitaldi antolatu dituzte Gasteizen datorren martxoaren 3an, duela 50 urte poliziak eraildako 5 langileak gogoratzeko. Martxoak 3 elkarteak eta ELA, LAB, ESK eta Esteila sindikatuek mobilizazio bateratura deitu dute 1976ko martxoaren 3ko sarraskiaren biktimak oroitzeko, langile klasaren borroka aldarrikatzeko eta emakumeen protagonismoa azpimarratzeko. Antolatzaileen esanetan, mobilizazioaren bidez langileriak justizia sozialaren alde eta sistema kapitalista guztiz bidegabearen aurkako borroka plazaratuko dute. 1976ko martxoaren 3an, Espainiako polizia armatua Zaramagako Asisko San Francisco elizan bilduta zeuden milaka langileren aurka oldartu zen. Gas negar eragilea jaurti ostean, eraikinetik irteten saiatzen zirenei tiro egin zien poliziak. Erasoaren ondorioz, 5 pertsona hil eta gutxienez 150 zauritu zituzten. Mobilizazioa memoria antolakuntza borroka lelopean egingo dute. 5etan polizia armatuak batzarra indarrez hautsi zuen ordu berean, martxoaren 3ko monolitoaren ondoan hildakoei omenaldia egingo diete. Ondoren 6:30 katedral berritik herri mobilizazioan abiatuko dira Andre Maria Zuriaren plazaraino. Amaitzeko ekitaldia egingo dute sarraskiaren 50. urteurrena oroitzeko, hainbat artistek parte hartuko duten emanaldi bat eskainiz. Deitzaileek Palestinak Israelen eskutik pairatzen ari den genozidioa ere salatu dute agerraldian, baita Amerikako Estatu Batuek Venezuelan eragindako errepresioa ere. Testuinguru horretan, martxoa mobilizazioz beteriko hilabetea izango dela gogorarazi dute. Martxoaren 3an sarraskiaren 50. urteurrena, martxoaren 8an borroka feministaren eguna eta martxoaren 17an greba orokorra. Tubos Reunidoseko zuzendaritzak 301 langile kaleratuko dituela iragarri du astelehen honetan. Beharginak goizetik greban izan ziren erabakia salatzeko. Tubos Reunidoseko langileek greba eguna dute astelehen honetan, zuzendaritzak iragarri duen enplegu erregulaziozko espedientearen aurka. Zehazki 301 kaleratze egin nahi dituztela iragarri du enpresak. Hoietatik 274 Amurrioko lantegian eta gainontzekoak Trapagaranen. Aiaraldea komunikabideak jakinarazi duenez, zuzendaritzak altzairutegia gelditu, mantenua kanporatu eta logistika azpikontratatzeko asmoa dauka. 201 behargin bildu dira goizean goiz Amurrioko fabrikaren aurrean, eta ertzaintza ere bertaratu da. Maderas de Llodioko zenbait behargin eta Aiaraldeako bizilagunak ere euren babesa adieraztera hurbildu dira. Sindikatuek aurreratu dutenez ez dute kaleratzerik sinatuko. Euren ustez, enpresa bideragarria da, eta egungo egoera txarra kudeatzaileen errua da. Izan ere, naiz eta enpresak Amerikako Estatu Batuetako muga zergen eraginari egotzi enpresaren egoera, sindikatuek hori gezurtatu dute. Azaldu dutenez, zuzendaritzak 2008an 170 milioi euroko mailegua eskatu zuen, eta ezin izan duenez ordaindu, zorra biderkatu eginda. Langileen ordezkariek erakunde publikoen esku hartze erreala exigitu dute. Ostiral honetan dute bigarren greba eguna, eta horretan ere Arabako Foru Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariekin batzartuko dira. Bilerari begira, Mikel Jauregi industria sailburuak ohartarazi du enpresaren bideragarritasuna lortzeko akordio zabalak behar direla, eta zuhurtzia eskatu du. Pasaren urtarrilaren 24an eman zion amaiera Sortuk bere 4. kongresuari. Bertan izendatu zuten nazio idazkaritza berria, Xabi Iraola buru duena, eta gaurkoan 11. platoan daukagu Sortuko koordinatzaile orokor berria. Xabi Iraola, eguerdion. Eguerdion. Mila esker gonbidapen hona hartu izanagatik. Zuei. Esan bezala, 2 aste pasatxo, Sorturen 4. kongresuaren amaiera horretatik, zer nolako balorazioa egiten duzue prozesu horren inguruan?
Balorazio positiboa, esango nuke, ez? Guke hasiatik gure buruari erronka modura jarri genion, ez? Alderdietako kongresuek ohikoa duten, ez? Izaera formal hortatik haratago gogo eta prozesu kolektibo bat egitea. Eta balorazio positiboa nion horregatik, ez? Iruditzen zaigulako horixe izan dela kongresu hau, hasieratik eta amaierara, oinarrizko proposamen batekin hasi ginen. Gerora, 150 batzarretatik gora egin ditugu, 2000 personatik gora parte hartu dute prozesu horretan guztian, eta azkenean, jende, ez, omitante horiek guztiek egindako ekarpenen bidez edo, hasierako proposamen hori osatzen eta zabaltzen eta aberasten joan gara, eta esan bezala, emaitza azkenean osatze prozesu horren emaitza izan den hori, zerbait metakorra izan da, ez? Arian jendeak egindako ekarpenen bidez osatzen joan garena, eta zentzortan gogo eta prozesu gisa, uste dugu indarturik, pozik eta indartsu batera garela. Aktualitateko gai itxiko diogu orain, hasteko atzo ezagutu genuen kontu baten inguruan galdetu nahi nizuke, mendik aurrera Donostiako udalak udaltzaingoak atxilotu eta ikertutako pertsonen jatorria jakinaraziko duela esan dute, Eusko Jaurlaritzak egiten duen lez, Bilboko udalak eta Gasteizkoak ez dute hala egingo. Zer nolako iritzia duzu horren inguruan? Kezkaz bizi dugu, ez? Gai honekin adostasun bat bazegoen herri honetan, edo egonda, orain arte. EAJ adostasun horren parte zen, eta azken hilabete hauetan adostasun hori apurtu egin dute, ez? Gainera zuk ondo esan duzun bezala, partzialki apurtu dute, ze beraien artean ere ez daude ados. Donostian gauza bat erabaki dute, eta Bilbon aldiz beste gauza bat, ez? Baina beraien gobernu aliatu den PSek beste iritzi bat dauka, beraz, bideo hori egin dute, eta ez dakigu oso ondo zertarako edo zer bilatzen duten horrekin, ez? Ze ez dugu uste, delitu egileen jatorria publiko egiteak, ez biktimari mesede egiten dionik, ez delituak gutxitzeari mesede egiten dionik, ez? Horren atzean ez dago, gure ustez, delituak konponbidean jartzeko inolako arrazoirik, ez? Zergatik bestela ez publiko egin adibidez delitu egileen generoa, edo zergatik ez publiko egin haien egoera sozioekonomikoa. Horren atzean nabarmenki badago interes bat, eta interes hori da nolabait azken urte hauetan mundu osoan, Espainia estatuan ere eta Frantzia estatuan ere eta Euskal Herrian eskuin muturrak elikatu asmo izan duen marko hori erostea, ustez EAJak pentsatzen duelako hortik, bere interes elektoralei begira, arrantzatu dezakeela, nolabait, edo boto emaileak arrantza ditzakeela. Beraz, soilik irakurri daiteke ikuspegi elektoral batetik, esan bezala, praktikan delituak txikitzeari begira, edo delituan kopuru hori murrizteari begira, ez du uste inolako efekturik daukan zerbait denik. Ostiral honetan ere, otsailaren 13an torturaren aurkako eguna ospatuko da. Nolako aztarna utzi du torturak Euskal Herrian? Sakona. Uste milaka personez osaturiko talde batez ari gara. Tortura askotan komunikabide askok eta hainbat alderdi politikok kasu isolatua mugatu nahi izan dute, eta nabarmena da, hamarkadetako ibilbidearen ostean, nabarmena da sistematikoa izan den zerbait izan dela tortura. Eta zentzorretan, milaka personarengan eragina izan duen zerbaitez ari garenean, zalantzarik gabe herri batean horrek ondorio sakonak uzten ditu, eta gure ikuspegitik baldin eta elkarri bizitza osasuntsu bat eraikitzeko kapaz izango baldin bagara, hori ere igarautzen da nolabait, horren nolabait ez, torturaren ondorioak jasan behar izan dituzten persona horiek guztiak ere, aitortu, erreparatu eta haiek ere nolabait entzuteko jarrera bat daukan herri bat izanik. Zentzu horretan, positiboki baloratzen dugu azken urte hauetan, aitortzaren bide horretan eta erreparazioaren bide horretan urrats batzuk egin dira, bai Nafarroaren gobernuan partetik, bai Jaurlaritzaren partetik, eta uste dugu bide horretan sakondu beharra dagoela. Torturatua beraiek ere, azken urte hauetan urrats berriak egin dituzte, pixka bat aitortzaren eta erreparazioaren bidean ere ahots propioz aritzeko, Euskal Herriko torturaten sarea
sortu eta martxan jarri zuten, eta uste dut, bide horretan sakontzea dagokigula, esan bezala, ekarpen bat egite aldera, herri honek behar duen elkarbizitza osasuntsu hori eta memoria osoa eraikitzeko bide horretan. Euskarari ere erreparatu nahi genioke elkarrizketa honetan, epaitegiek hizkuntza eskakizunen aurka egin dute hainbatetan, azkena urtarriaren amaieran Donostiako bi teknikari posturen harira, zakitzer nolako iritzia plazaratu dezakezu nolako gertakarien aurrean? Uste dugu, pixka bat distantzia hartu beharra dagoela eta fokoa altxa beharra dagoela, bestela uste dugu hori, etengabeko sententzien nolabait xirimiri horretan ere galdu dezakegulako perspektiba. Guke askotan esan izan dugu euskararen eta euskaldunen kontra bizi dugun oldarraldi hori juridikoa dela, baina batez ere politikoa eta ideologikoa dela. Alegia, badagoela, olatu bat, kasu honetan gainera, zoritxarrez Hego Euskarriaz ari garela, ezker zein eskuineko nolabait alderdi, sindikatu, iritzi egile, komunikabideen aldetik aurrera ematen ari dena, eta azken batean egiten duena, edo lortu nahi duena badela nolabait kasu honetan zapaldua, euskara edo euskalduna, kasu honetan zapaltzaile bilakatu eta alderantziz. Uste dugu hori badela esan bezala operazio politiko-ideologiko bat, helburu duena mendetan zehar bi estatuek izan duten hori bera, euskara eta euskaldunok desagerraraztea. Zentzu horretan, uste dugu, azken urte hauetan eta hilabete hauetan nahi bada modu intensoago batez, euskalgintzak planteatu izan duen hori dela bidea. Behar dela pizkunde bat, behar dela euskaldunok, euskaltzaleok ere, berriro ere indarra hartzea eta nolabait egoerari aurre egitea. Baina aurre egitetik haratago joan beharra daukagula uste dugu. Kontua ez delako esan bezala epai bati edo beste tirantzutea, baizik eta momentu honetan euskarak aurrera egin dezan eta euskaldunok gure eskubideak bermatuak izan ditzagun behar diren hizkuntza politikak egitea. Uste dugu hor, batez ere gobernu ez ari garela, askoz ere gehiago egiteko aukera daukagula. Dagoeneko EAEko parlamentuan irekita dago, enplegu publikoan inguruko eztabaida bat, baina hortik dago esan bezala beharrezkoa da hizkuntza politika bere osoan, integralean eremu guztiei erantzungo dien hizkuntza politika aplikatzea, euskaldunon eskubideak bermatuko dituena, baina hortik haratago euskaldunok euskaraz bizitzeko beharrezkoa ditugun oinarri gutxieneko horiek bermatuko dituena. Osasunari dagokionez, zehazki iraungitako txertoen aferari buruz galdetu nahi nizuke, Osakidetzan azaldu diren kasuei buruz. Egoera egoki kudeatzen ari dela uste duzue eta badago erantzukizuna norena den jakiterik momentu honetan edo erantzukizuna eskatzerik? Nik zorionez edo zoritxarrez inguruan izan ditut, bai euren seme-alabak txerto horiek jaso ote dituzten, kezka izan duten gurasoak, eta baditut ere Osakidetzako profesionala diren personak. Eta bai kasu batean, bai beste batean, uste dut haiek izan direla. Guzti honen nolabait eragin kaltegarriak edo bizi izan dituzten personak. Desprestigio bat, kezka bizi izan dutelako. Eta zentzuretan uste dugu urtetan, Osakidetzan, inolako arazorik egon ez dela, onartu edo esan ostean, edo tesi hori mantendu ostean, hauteskunde autonomikoetan ikusi genduena lehenengo aldiz, kasu honetan EAJ onartzen, Osakidetzan bazegoela arazo bat. Baina geroztik uste dugu, aritu direla, urtebete honetan, aritu direla, edo indar gehiago jarri dutela kasik. Nolabait, Osakidetza ondo dagoenaren gaineko erlato bat eraikitzeko, benetan Osakidetzak behar dituen politika horiek egitean baino. Eta zentuetan uste dugu, gai honekin ere antzerako bidetik jo dutela. Benetan, honen atzean dagoen sakontasun guztia ikertu beharrean, eta horren inguruko argipenak herritarrei zuzenean eskaini beharrean, nolabait kapituloa lehenbailen izteko joera bat izan dutela. Gainetik kendu nahi izan balute bezala gaia, benetan gaiari sakontasunez heldu beharrean. Era ondorioz,
joan gara, asteak igarola edo egunak igarola kasu berriak ezagutzen, batzuk iazkoak, beste batzuk 3-4 urte atzera ere eman dienak, ez? Beraz, guk hasieratik esan duguna da, momentu honetan garrantzitsuena dela herritarrei argibideak ematea, argi adieraztea benetan zer den pasa dena, eta beraz, hortik abiatzen dela, nolabait argitasun hori emateko bide hori. Hortik aurrera, ikusi beharko da, erantzukizun gehiago dauden, edo ez dauden, baina edozein kasutan, hau ez da konpontzen arazoa gainetik kenduta, edo arazoa egon ez dela nolabait planteatuz, baizik eta benetan arazoari bere muinean helduz, eta benetan argipenak edo argibideak herritarrei emanez, ez. Lanbide arteko gutxineko soldata propioaren aldeko aldarria ere presente izan dugu azken hilabeteotan, Euskal Gehiengo Sindikala hortan aritu da. Zergatik uste duzue beharko genukeela gutxineko ordainsari propioa hego Euskal Herrian eta zein baldintzatan izan beharko litzateke zenbatekoa eta abar? Okerrez banago, sindikatuek kasu honetan adostasun bat planteatu dute, eta kasu honetan 1500 gutxieneko soldata planteatu dute, nahiz eta Europako Karta Sozialari jarraiki, nolabait 1600 ere izan zitekeen, baina 1500 planteatu dute, hain zuzen ere ulertzen dutelako, benetan adostasun batea iristeko, kasu honetan kopuru hori izan daitekeela adostasunerako kopuru egoki bat, ez? Esan nahiko nuke, 1500etik bera gaur egun 3000 langiletik gorak nolabait kobratzen dute, eta beraz, herritar kopuru handi bat ez ari garela, beraz, eragin handia izan dezakeen zerbait ez ari garela. Eta horren aurrean, salagarria iruditzen zait, bai Confebaskek eta Zenek, bai Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak izan duten jarrera, sindikatuek gaia plantatu izan dutelako, herri ekimen legegileak ere planteatu direlako, eta nolabait bai gobernuen partetik, bai patronalen partetik, erantzunik ez delako jaso. Beraz, kontestu horretan, esan bezala, izan dezaken eraginagatik, 3000 langilerengan izan dezaken eraginagatik, eta edozein kasutan, kopuru bat jarrita, nolabait denontzako ere, adostasun batea iristeko modukoa izateko kopuru batekin, uste dugu badela, esan bezala, aintzatatu barreko zerbait, kasu honetan, bai patronala, bai bi gobernuek kontuan hartu beharko luketen zerbait, eta zentzu horretan, greba orokorra ditua dago, greba orokor hori gertatuko da, hurrengo aste hauetan, baina hortik haratago, greba orokorren ostean ere, uste dut denon artean edo parte guztiek eseri beharra daukatela, eta denon ardura dela, bai instituzioena, bai patronalena, bai sindikatuena, kasu honetan, nolabait horri soluzio bidate ematea. Azken galdera baterako tartea dugu, ziklo politiko berria hasiko da nolabait datorren urtean, hauteskunde sorta berria. Horri begira, hori kontutan hartuta, nola egingo dio aurre sortuk aro politiko edo etapa politiko berri horri? Lehen esaten norabide horretan, guk uste dugu gure ekarpena badela, gure honena kasu honetan, sortuko militanteak gara, gudako izan dezakegun nolabait eskaintzarik honena, herri honen zerbitzura jarriz. Guk ulertzen dugu herri honen taupada nolabait bizia edo taupada askatzailea sortutik arata dagoela, herri dinamiketan, herri mugimenduetan, EH Bildun eta EH Bain ere bai noski, eta zentzuretan uste dugu gure ekarpen nagusiena, eremu horietan guztietan egin beharra daukagula, edo eremu guztietan parte hartuz egin beharra daukagula. Eta horren urtean abiatuko den hauteskunde zikloari begira, esango nuke lehenik eta behin urrengo hilabetean ditugula, Ipar Euskal Herrian herrikotxetako hauteskundeak, eta zentzuetan hor, hautagaitza abertzale eta ezkertiarrak indartu barreko zerbait diela, eta guk apustu garbia egiten dugu orden alde, eta Hego Euskal Herrian kasuan, urrengo urtean hasiko den hauteskunde ziklo horri begira, uste dugu EH Bildu indartzeko momentu bat dela, azkeneko urte hauetan, herritarren geroz eta babes handiagoa jaso duen espazio mugimendu politiko bat da EH Bildu, uste duguna herri honentzako eskaintza onena daukana, herri honen askatasunerako bide horretan, tresna nagusiena izan daitekelako, herritarren gehiengoaren nolabait bizi baldintza duinak bermatzeko, egin beharreko politika publiko horiek egiteko tresna dielako, eta zentzu horretan, hurrengo hauteskunde ziklo horri begira, sortu
horien parte, EH Bildu eta EHren parte izanez, eta ekarpena eginez, sustatuko dugu esan bezala, bitresna hauek alik eta emaitza honenak izate markatu, eta hortik ere, esan bezala, herritarren gehiengorentzat mesedegarriak izango dien politikak egiten joan gaitezen. Gaurkoan hitz hauekin hemen utziko dugu elkarrizketa. Xabi Iraola, mila esker Hamaikara etorri izanagatik. Mila esker zuen. Gaurkoan, Bengoren hemen gaude abestiarekin emango digu amaiera albistegiari. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Bihar izango gara berriz ere bueltan, mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Beste besarkada bat bueltan nabil, txikitatik irundiko jartzunea. Argalaziok bengo jaten aldek etxian, denak baloi baten atzetik tanik kalian, desberdinen ilaran binon ere bidean. Hogeita piko urte bizkarren tenen gaude, itxura txarra eta bihotzona badakite. Zemataldiz erori zinen presionen menpe, irrifar batez arazo guztiekin dantzatzen. Bizipen asko azalinta den aurretik, epaitu nahi bai koinetako hauek jarri. Zirkulu itxia ez dago sekretuik, dena esaten dugu begirada batekin. Zenba denbora pasaden betiko mamua betiko kalean, atzoko musuak, Espainian dizbira, kanpaien doinua lagunen keinuak tragoa zeruan. Zenba denbora pasaden temendi gaudela betiko lekuan, Hogeita piko urte bizkarrien temen gaude, itxura txarra eta bihotzona badakite. Zebat aldiz erori zinen presionen menpe, irrifar batez arazo guztiekin dantzatzen. Hogeita piko urte bizkarrien temen gaude,